konpetitzen ni bakarra naiz, Espainien baita oso gutxi gaude, eta gero ja, bueno, mundu maila jute zanen ja askoz gehiago gea, baina, bueno, azkenen, ba, mundu mailan oso gutxi daude eta gaina ni izatea horietako bat, ba. Zaila da, ez? Azkenen, bai urte bukaran emateguen diru kopuruakin gasolina bakarrik ite deun ikuste. Egunero hemendikan San Juaneaino. Zaila ez, nik azkenen gizonezkoekin batea txirrendularitzan eba ibiltzen naiz eta bat gehiago sentitzen naiz. Alde horretatik emakume izanagatik ez dut inolako desberdintasunik sentitzen. Ez dut hainbesteko desberdintasuna ikusten, desberdintasun gehiago ikuste ditut beste kirol batzutan. Eta ez dakinik ondo da makit adibidez. Emakumeen futbola gehiago ikusten balin ma, gero ozta gehiago baloratzen zaigu, eta egia da bat soldatan atletikane bai urtetik urtea gurire bai hobetze gutela, eta orduan bazkenen, noiz bait, horren beste diru ez dut pentsatzen, baina pixka gehiago behintzat. Gogorra ez, baina azkenen pixka gatzezea jo. Nik agindu behar diet, patroia izan da, bai dago, ekipon takitzarrenak 40 dauzke. Nire ama izan daiteke. Ni jarri behar naiz behar agintzen, errespetua emateu. Baina, azkenen hori dituztea, hori da zure lana eta behaieke bai errespetetute. Leire ondon izatea ere lagungarri izan da, berak esperientzia asko duelako, eskarmentu handia eta azken batean lagungarri izan da. Eta ni askotan hori txiki sentitzen naiz, baina saiatzen naiz konpetizio batera eta dena berdina gala pentsatzen eta dena eman. Txikinak 16 urte ditu eta hundinak 22 uste ditula. Nik diferentzia oso hundi hori ez dut ikusten. Azkenen behaiek enteratzen eta guk enteratzen antzekoa da. Gauza diru alden daola diferentzia gehiena, behaiek gehiago baloratzen zaie, azkenen mutien futbolak publizitatea handia mateulako eta diru asko moitzelako. Emakume faltaiala simbolo bezala, eredu bezala nik uste. Adibidez beti, txirrindularitzan adibide jarri, Alberto Contador de ciclismo esango lukete eta Sibarria igual erreferente emakumezkoak izaten, ez? Eta esan adetena da, igual Leire Olaberria baten adibidea jartzea, edo ez dakit, nik uste Gipuzkoa mailan batez ere baita maila honeko niska dazkeula, orduan. Oraindikan gauzak asko aurreatu behar dute, baina bai gutxigo baloratziala eta duela urte asko adibidez emakume bat korrika ibiltzea eski impensable eta guain bira. Ni igualatu, bai neska eta bai mutikian premioa, bitan. Bai, jendeak esateu bai, baina mutiak distantzia doble aiteu. Guke bai doble aitea, nik uste gai gehala. Ni bai, ekipoko ez dakit. Emakumetan ez daude kontratuak, soldata batekin hilabetero. Guain egia da, nesketan Movistar ekipo batera da, eta hori aurrera pausua handia izan da, Espainien asko falta zen. Nik uste emakumeok guk, futbolaiteun emakumeok ez gaudela asko kejatzeko, zeren beste kirola asko gutxigo baloratzea, guk azkenen kotizatze deu eta denak soldatakin gaude. Ja diru bat irabaztea, ikasten hon bitarten, lujoa da. Azkenen gizonezkoi askoz ez gorago zaie, eta nik uste inguruak daukala lan handina hor, lehen esan deten bezala audientziakin, da dena berdin jartzen. Telebistan adibidez denak mutien kirola dira, neskana ez du ezer jartzen. Orain dela 2 aste egin genuen C1 bat, Bartzelonan, dela Kopa Katalana bat puntuablea dana munduko kopako rankinako. Eta, klaro, neskana, izan zen, nik uste ez zala izan ez da minutu bat gurea. Eta gero ja mutien finala jarri zuen ja 20 minutukoa zala edo da. Nahi justo ondo etortzen zaitze, ikasi lanak goitze zitez, eta guk atxaldeko 7:00 entrenatze dugu. Igual atxaldean egura litxarra dago manda, goizean ona. Ostra, igual goizean entrenatu behar dut eta ezin dut jugun. Gero hori dena rekuperatzen pila bat kostatzen zaitela, orduan ez dut pentsatu nahi nirea nola ibiltzean. 24 ordu gutxi dira lanetzako momentu hauetan. Gehiago sufritzet, selekzioakin, bai Euskadi, bai Espainola edo kanpoan balin manao, azkenen klase ordua galtzeitu eta orduan hori gero rekuperatzea, gainera zientifikotik junda, zaila goite zait. Ja, asteganen temporada fuerten, ja egunero entrenatzet, edo bestela, nire entrenadorea Gijonekoa da, eta askotan itet, ostegunetan jun, han entrenatu behakin, eta igandetan buelta. Itxasoan
zuria, maite berba zuria, promese berru. Arraunen erreferente bezala, ez, txikian nintzanen beti Igor Karanbarri ikusten nun hor. Katalana da, bea, Ester Guerrero izan dauta. Lehenengo momentutik dena emateu, ezakit, nik ikuste eta emateu ja 150 metroin da, ja hilda di joala baino. Osa, ez da hola izango, baina. Eta orduan, pues, uste ez zait, beldurro dena ematea eta dena. Laia gustatzen zainei, ze azkenen hori, kriston pila dakar bukatitu, eta mutien kategorin, eta ez du bate gaizkin. Beti hor goran ibilia, eta beak baita demostratu neska izateak ez du zer ikusik. Lehenengo aldin beldurra pasa nun, asko moitzea batel bat, eta urduri beldurra danak, eta lehenengo estropadan ziago gauretik eman nun. Así que, recuerdo ona. Bueno, lehenengo aldia gogoratze erorketa batekin. Gogoratzen dut aitakin bakizue kalakin eta pixkat lehenengo aldia pixkatzaia da. Eta bueno, lehenengo aldian lurrera jo nintzen. Bi cross goatzea ditut. Lehenengo crossa, ama kontatuta gehiago lehenengoa, nehar baten, eroetxeko crossen, eta ez nulatea nahi, salidan jarrita nehar baten amana jun, eta ez naizela ateako, eta gero amak esateit, lehenengo 10etan sartu nitzala, eta orduan, ez dakit, guztua geldituko nintzen da. Ia esan, lehenengo aldia izan zen, nire gurasok baloi bat oparitu ziatenen, nire urtetako gunen. Baloi hori izan zen etzako zeon jostaiuko bena, eta etxen euskan panpinak, eta ez dakitzen baina ni beti baloia nahi nun. Tolosako bankuta iotzen nintzen, eta, bueno, hor baita sorte aukinun Tolosako beste mutil batekin hasi ditzala, eta orduan biak ehatze ginen entrenatzeko, bueno, osaiatzeko zehote egiten. Kirolari bezala, eta baita emakume bezala gauza asko eman dizkit. Osa, nahi baina arraunak entzea zut ez dakitzen gonun. Urtero esatetut zingoetela, baina ez zindet. Ni ja pixkat pertsona ordenatu bat kontsideratzen naiz, baina egia esan txirrindularetzekin disiplina bat eman dit. Eta superatzekoa ere bai, agian, igual txirrindularitzak egun txar asko dazka, nik uste un baino gehiago, eta gero egun hon bat izaten dezunaen txar guztiak aztu egiten dira, baina txar hori superatzen ere ikasi dutela uste dut. Gero ez da gehiago konfiatzean ere burunez, eta baita presioa ere baita kontrolatzea, eta nerviok baita pila bat kontrolatzea, hoi batez ikasietena, eta ez bakarrikan atletismo zen, ni berez oso urduria naiz, zer gauzagatikan urduri jartzen naiz. Ordu asko dira trialen, trialeko jendekin ordu asko pasatzen dituzu, orduan ja, zakit, ja zukin ematezun zehose da. Bai, nik uste marea atletik handaula gehiago biratzen duela mutilen atletik gure atletik baino. Bai, hoi argi da baiet. Nire ustez gaigea mutilen igual aiteko. Eta baita mutil bat zu irabazteko ere bai. Nesken zatian altuna almokazu eta mutien artean handina okazu, horrela izan behar dula baloratuta. Ez desberdina bakoitzak gordu desberdina euskalako, bai neska alako eta besta mutia alako. Berdina entrenatze bali maute baita, emaitzak ez dut uste berdinak izango janik. Baina ez dituzte marka berdinak izan dezakit hori azkenen natura da. Ordu asko alditut sartu, baina ez dut hori ingo. Bea fizikoki hola dalako, eta azkenen gauz berdinak ezin diteulako egin. Nik ulertzet, pertsona batek ikusteunen kirola, askoz gehiago gustatuko zaio mutil batek hemendik honea saltatzeunen, neska batek hemendik honea saltatzeunen baino. Oain arte 8 estropa egiten dituen, aurten 14 jo nahi dute, o 12, eta alde horretatik ere bai ikustea, emakumeko hor gaudela. Arrauna ez dela mutilen kirola bakarrik. Podiumeko irudi hori ere ez gustatzen, eta iruditzen zait emakumei pentsatzen dutela emakumeek ezin dutela kirolariak izan eta ezin dutela esportzu hori egin edo kartela promozionala. Eta ezarri zuten emakumea imagina pixka sexista eta polemika handia egon zen. Eta egia da, zergatik kartel hortan ezan atera emakumea aldapan gora esportzu gutxean eta atera behar da emakume politioren imagena. Ulertzezu, hori denak ez ezki batera gustatzen. Emakumeak, irabazleak, lasterketa horretan premioa izango du 600 euro,
€300 euro, eta ondoren konparatzen dute, eta igual 0 bat gehiago gehituta, igual irabazlea mutietan 50.000 euro. Azkenen pozgarria da, guk egun baten lortza daukaun, eta hortxe dabiltza, goran dabiltzan taldeko egia esan, ekonomiko kiroa igual fuertegoa dabiltza, eta neskargatikan gehiago apostatzeue, eta orduan igual hemen Euskal Herrin hastian pixkanaka lezaman, edo ano eta berria iteguenen, noiz daitor jolaste dugu. Espero etena, lehen esan dakoa, berdintzea neska eta mutien arteko desberdintasun horiek. Nire ustez beharrezkoa. Crossetan da adibidez, aurreko asteburun ez, guk euki genitun 6 kilometro eta gure kategori berdineko mutilak 8 kilometro. Ez zait iruditzen zea danikan, logikoa danikan, nik uste hori adibidez bai berdindu beharko litzakela. Ez guri igual 8 kilometro jarriz eta mutilai edo mutilai 6 baizik tarteko zerbait, baina denak berdina. Asko jarraitzen diet, beraien emaitzetan, Goain Maria Espainiko txapeldun geratu dela, bideoa ikusi dut. Argazkita gero etxe eraman nik eta esatezian hori irabazteagatik ez dutela ezer eman, ezerrez. Txapelketa bat irabazi du. Zorionak. Jazta. Nereari ere estropadetan jarraitu nion eta sufritu nuen berarekin batera. Gu ginean konzentrazio baten Realakin jolaste genuen Bartzelonan eta justo Kontxako guk esaten genuen, nolateako egoaldi horrekin eta holako olatukin neska batzuk hor, napasada eta ikusten egon ginean da egia da gutzak hori bai dela, azkenen horri neska batzuk ikustea gu animatzen eginean behaiek irabazteko ziozi eta azkenen holako gauza batzu jaurreita, nik uste naiztazu beste kirolare baten egon edola, azkenen emakume gehiago hola ebiltzea, nintzat hori bada. Nerea futbola itonak eta nik esate genion beste nerea, etzion beldurra ematen, hainbeste olatukin ez dakiz eta baiek baita beldurra pasatzuela, baina ni, gizon beldurra pasako nun. Kirola esango nun Irenek deuna dela trial. Probatuko nun arrauna. Futbola nik uste. Korre egitea ez dut oso gustuko gainera, horretik barreto moduan atletismo aukeratuko dut. Zagin, nik uste txirrindularitza aukeratuko nula. Zagit eukene. Irene aukeratuko dut, pixkat ero moduan dagoela eta asko usta ez zait. Igual Maria Lasa esango nun. Esango nun, bere izateko era oso mila irutzen zaitela eta azkenen gustatzen ondo irutzen. Ez nuke jakingo bat esaten ez dakit. Aurkituko dira pertsonak agian oztopoa jarriko dizkienak, baina beti aurkituko dute pertsona bat ere lagunduko diotena, nik ere zortea asko izan dut. Pertsona asko ditu dalako inguruan gurasoetatik hasita eta familian babesa baduztu hori oinarrizkoa dela aurrera. Segitzeko, azkenen futbola gustatzen balin bazaie eta gustua egiten balin baue, ez duteko pentsatzen iritsiko nahi zen oez, behaiek disfrutatzeko momentu guzti. Jarraitzeko, entrenatzen eta beraiek ondo sentitzeko eta bestek esateuen nahi, belarri batetik sartu eta bestetik anatera. Behaien laguntza gabe ezin ez dugu ninoa. Munduko kopak 5 dia, bakoitza punta baten, eta gero Europako txapelketa eta munduko txapelketa Espainiko selekzioakin jutegea, baina azkenen beste guztia zuk ordaindu bazu. Eta ez balin baukazu laguntza ikatzetik oso zaila da. Nire guztu bat ematea Tolosan 5 pertsona juntatu alizatea nibel hortan gaudenak. Ta ez dut aztu nahi